Xixonengo festivala eta zinebiren arteko akordioa zela medio, baita ere auki dugu aukera hementxe bertan Bilbon etxean estrenatzeko bertoko begiradak saiaren barruan. Guretzako ohorea da festival bietan parte hartzea, bai kanpoan, bai etxean. Aitzakia da pelikulan nire familiaren istorioa, baina bada familia askoren istorioa ere bai, eta horrexegatik hasi nahi nuen nire familiaren istoriotik eta gero baita ere istorio kolektibo batetara heldu. Eta oraina gu pentsatzen dugun, baina askoz ere lotura handiagoa daukate, Eta lehen esan dudan moduan, iraganean gertatutako gauza asko, egoera asko, orainean ere errepikatu egiten dira, tamalez. Hitz bat badago gaztelaniaz eta euskaraz bai, dignidad edo duintasuna, Niretzako inportanteak dira beste pertsonengana gerturatzen zarenean, Niretzako danak ez du balio, pertsonak erretratatzen ditugunean, nahiz eta badakit hau ez dela idei oso popularra, sarritan gutxiago zen, baina niretzako danak ez du balio.